Ibai Azanza zorionak Gipuzkoako itzuliko txapeldun izan zea, lau etapa eta gero. Dominatu duzu, gaurkoan taldeak ere argi eta garbi dominatu du, guaitzen garaipenarekin, baina argi geratu dena da zu izan zarela itzuli hontako jaun eta jabe. Bai, egia esan da itzuli osan zehar sentsazio oso onak izan ditut, eta gaur oso ongi bukatu da. Ugaitzekin garaipena lortuz eta metan eskutik sartuz. Ugaitzek denbora tarte handia lortu du iesaldian, gero zuk nahi duzuna. Indezu berriz ere barbarin gora eta bera, eta errenta polita atzeko lortuta, bera harrapatzea eta argazki poli lortu duzue. Bai, hori nik uste itzuliko momenturik onena izan dela, eta hori, segitzea, hola. Demostratu diguzu hurrengo astelako Espainiako txapelketetako forma oso onean zaudela. Bai, aldena egingo da, baina ongi nagoela nik uste dut, eta abertzen moduz. Sortean. Eskerrik asko.